Gure ustez ezagutza barreituta dago eta elkarrenak gehitzeko baino biderkatzea da. Hurbileko udalerriekin kolaboratzeko ildo berri honen zabaltzearekin batera baliabideak optimizatu nahi ditugu, baina hori bezain garrantzitsua da aurkezten zaigun elkarren arteko aberasteko aukera, gazteria arloan ekiteko jarduteko era ezberdinen aurrean. Horrek dudarik gabe gazteria politikan lan egiten duten profesionalei on egingo die, euren lana hobetuz. Eta on egingo die ere eskualdeko gazteei, horiek baitira gu guztion artean jartzen ditugun zerbitzuen eta programen azkenengo hartzaileak.